Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi, ongi etorri Bigarren Kafera. Hau da ajea, hau da nekea eta hau da ilusioa. Badakizue, Bigarren Kafea Tolosatik egiten dugula eta gaurkoa egun handia dela. Astelehenita, hau da inauterietako astelehena. Handia handia atzokoa izan zen, zaldunita. Igandea da lehen mozorro eguna Tolosan, baina tira larunbatean ere inauteriak ospatu zituzen beste herri eta hiri askotan, eta aste batzuk dira jada Nafarroan ioteak ospatu zituztela. Gaur mozorrotzeko inspirazioa falta bazaizue, azken hilabetetako egunkariak begiratu eta adibideak ez zaizkizue faltako. Zunbillako Red Bulleko gizontxoriak eta dinosauroen Zunbilla Park, Leitzako Ezton hamaikako parodia, Laboa, Lertxundi Etxart eta Iriondorekin. Hau izan den gure gurpil. Urte asko dizkiagu alkarren albo lanean. Gaur Tolosan umen eguna izango da, aisialdi taldeetako gaztetxoak hilabeteak pasa dituzten mozorroak prestatzen eta are garrantzitsuagoa da. Dantzak ikasten ere aritu direla. Guk gure eguneroko koreografiarekin bezala, hala ere etxeko txikien eguna izan arren helduak ere mozorrotu egin beharko zarete, eh? Oso ondo Eneko, eh? Ederki ikasi duzu. Zizurkilgoa izan da pentsatzen dut melokotoi mozorroa prest edukiko duzula, baina entzulentzako egia da, melokotoia da Zizurkilgo Bai, hori da, maskota, bai. ez da? Bueno, Enekorentzat aproposa da melokotoi mozorroa, baina bueno, entzulentzako beste ideia sorta bat ere prestatu dugu, eh? Irudimen falta ez dadila aitzakia izan. Ba guk efemeridei begira jarri eta bertan topatu dugu inspirazioa. Hona hemen lehenengoa. Alkandora berdea, bizarra, kapela, eskuetan purua eta Kubako bandera. Nor naiz? Hombre. Fidel Castro jauna, bai, 1959ko otsailaren 16an, hau da gaurko egunez, Habanako presidentearen jauregian, Fidel Castrok Kubako gobernu iraultzaileko lehen ministro kargua hartu zuen, eta hauxe esan zuen. Nere bizitzan egin behar izan ditudan lan guztietatik ez dut uste izan dudanik hau bezain zaila denik. Oztopoez hain entregatua egon denik, aurrera egiteko hain gogorra denik, zailtasun guztien jakitun bainaiz, oztopo guztien jakitun bainaiz. Aprendimos a quererte desde la histórica altura donde el sol de tu bravura le puso cerco a la muerte. Aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara. Mozorrotzea komenaldi gisa balio duelako, nik bufanda luze bat jarriko nuke eta eskuetan liburu bat dudala Mildred Harnack idazleaz mozorrotuko nitzake. 1943ko otsailaren 16an Mildred Harnack estatubatuarrari burua moztu zioten Hitlerren agindu zuzenez 40 urte besterik ez zituela. Idazlea eta literaturako irakaslea gaztetan joan zen Berlinera bizitzera, bere senarrarekin. Senar emazteek erresistentziaren erakunde bat sortu zuten newsletter antinazi klandestino bat argitaratzen zuena, eta hiriko biztanle juduei babesa ematen zien. 1943ko urtarrila zen, Mildredek ia urtebete zeraman Alemaniako kartzela batean eta tuberkulosiak jota zegoen. Nazien auzitegi militar batek exekuzio agindu bat eman zuen. Kondena gilotina besterik ez. Familiak Estatu Batuetan ez zekien ezer. Eta Juan Carlos Espainiako errege emeritoaz mozorrotzea aukera bada edo debekatua dago eta kartzelara eramango nate? Ui. Ba ez dakit, duela 5 urte atxilotu zuten Pablo Hasél. Juan Carlos lehenengoa erregearen aurka rap abesti bat egiteagatik, koroari irain egitea eta terrorismoa goratzea egotzita espetxeratu zuten. Eta beste zigor bat gehituta, 6 urte eta 2 hilabeteko espetxe zigorra ezarri zioten. Bezperan hainbat gazte batu zitzaizkion Haséli bere burua komisarian aurkezteko epea amaituta abiatu zuen itxialdian eta herri harresia osatu zuten atxiloketa ekiditeko. Ondorengo egunetan istilu handiak izan ziren herrialde katalanetan eta Espainiako estatuko hiri ugaritan. Vencer en cierta manera, hacer del silencio cobarde palabras verdaderas. Todos metrosexuales nos quisiera el sionismo, pero yo no tengo un pelo ni un pelo de tontísimo. Abrimos rejas de mentes que cerraron, no sirven medias tintas, hay que escribir con descaro. Quieren que el hip hop sea machismo y materialismo, anda y que vayan a hacer pueblos jodidos pijos. Prevení no ser intoxicado por el FMI, un anarquista era Durruti, no punkis mendigando pi. No importa si la radio no me pone, porque despierto inquietudes revolucionarias en más de un joven. Chavales que ven más allá de la play, son el futuro que hará abdicar al próximo rey. Nos están manipulando y lo pagarán caro. Quieren mi último aliento y soy... Tira, hau ez da mozorrotzeko ez da txantxetako gaia, baina aipatu egin behar dugu nahita ez. 45 urte betetzen dira, 1981ko otsailaren 16an, sekretuan Joxe Arregiren gorpua hilobitik atera eta torturaren froga bilakatuko ziren argazkiak egin zizkiotenetik. Madrilgo segurtasun zuzendaritza nagusian 9 egunez torturatu zuten Arregi hil zuten arte. Tortura haien ahozko testigantza ugari bazeuden ere, baita Carabanchel presoek idatzitako lekukotza ere, Espainiako poliziak dena ukatu zuen. Juan Cruz Unzurrunzaga eta Vicente Amestoik zenbait lagunekin batera gorpua Hilerriko areto batera eraman eta gorpu zaurituari argazkiak egin zizkioten. Oso latza izan da liburuak ederki kontatzen ditu gertakari gogor hori eta ondorioek. Demokraziaren alde buru bero, baina hemen ez da inoiz torturatu kontuz gero. Beldurrik ez izan, kontra esanei. Demokraziaren alde buru bero, baina hemen ez da inoiz torturatu kontuz gero, dio abesti honetan Javier Muguruzak. Egia esan gertakari bakoitzarentzat abestia apropos badu du abeslariak. Bai, bai. Tira, errepaso ederra egin diogu hemerotokari, baina saio bat egin behar dugu eta gero parrandara joan beharra. Parrandarako gogo zaude oraindik? Oraintxe ez, baina hemendik pixkatera bai. Bi Iñigo, nik atzo gauean Janus Lesterren kontzertuan ikusi zintudanean, pentsatzen nuen, gaur ez zinela estudiora azalduko. Arriskutsuak dira inauteriak, eh? Ja, baina ondo trebatutakoak gara, eh? Bai, bai. Ontzi bikingo baino ohol gehiago dituzu zuk, esan zidan behin lagun batek. Hala. Galdu aurretik, hil arte dantzan, hil arte dantzan. Ez dakit adinagatik esaten zidan edo bestela, baina tira. Hil arte dantzan, hil arte dantzan, burua galdu aurretik. Arriskua aipatu duzu Goiuri eta esango nuke festak arriskutsuak bereziki emakumeentzako direla. Farapi kooperatibarekin hitz egingo dugu gaur jai berdinzaleen alde urte hauetan egin duten eta egiten ari diren lanaz hitz egiteko. Bai, baina dena ez da festa izango, zinema-areto batean ere goxo egongo ginake. Ekaina Alvite zinema zuzendariarekin egongo gara, Donostia Zinemaldiaren, Tabakaleraren eta Elias Kerejeta Zine Eskolaren ikusmira berriak egonaldirako hautatu dute bere proiektua. Alvite EQZE-ko ikasle ohia da eta bere banakako lehen film luzerako gauean igarotzen den road movie espektral bat proposatzen du. Bi txatar biltzaile georgiar dira protagonistak. Lemoizeko zentral nuklearretik beren jaioterrira bidaiatzen dutenak. Eta trenbide museoaz ere hitz egiteko tarte hartuko dugu, ez? Bai, Bai, eta Martin Barandiai ere badator, ez da Eneko? Bai, hori da. Arabako erreginak erakusketaz hitz egingo digu. Ba, gauza asko hurrengo 2 orduetan gu eta gure ajeak behar bezala kudeatzeko entzuleok. Otsailak 16 ditu gaur eta astelehen ita da. Ba, ongi etorri guztioi bigarren kafera Naiz irratian zarete gora inauteriak, Tolosakoak edo beste edonongoak ere. Zuekin entzuleok Eneko Iturbe Otamendi, egunon! Egunon, bai. Altzaburua ostuna etortzen bare. Goiuri Ezeiza Arandi, egunon! Egunon! Altzaburua, ostuna etorri ingo eta azkenen. Pixkat, hola, ajea, eh? Pixkat biharamuna, pixkat... Biharamuna ez, biharamona zaude zuin da, amona. Amona bai, bai, amona naiz bai. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Elurbide. Ba, bigarren kafeak 1129garrena du entzuleok, gu hemen hiru hurrengo bi orduak zuekin igarotzeko asmotan, otsailak 16 eta dagoeneko goizeko 10:15 atzean utzita, hasteko moduan ere, bagara ongitorri guztioi, Naiz Irratian zarete bai, bigarren kafean. Ba, entzuleok maite duten tartearekin abiatu beharko dugu. Gaurkoan nik baditut maite dutak eta maite dut ezak eta denetari daukat. Baina, Eneko, zein da zure maite duta? Bueno, nik lehenik eta behin argitu nahi dut, sarreran trabatu naizenean gauza bat sartu zaitela begian, eh? Ez dala izan, ez dala izan, atzoko... Badakizu nola kantatzen duen Iker Laurobak, ez da? No, ez, nola kantatzen du? Aitzakiari gezurra dario, holako zerbait. Bueno, melodia... Ba, melodia nik beti asmatu egiten ditut baina. Bai, bueno. Baina letra hori da bai. Bai, nere maite duta. Ba, duela aste pare bat edo bi, bueno, aste pare bat. Ba, aste bat edo bi. Bai, aste pare bat edo aste bi. Aste pare bat, bai. Oso ondo. Bueno, joan nintzen, Orain ere begien sartu zaio zerbait Eneko. Bai, hori da, zerbait sartu zaio. Ja. Gaiztoa. Bueno, joan nintzen, ba, vinilo eta disko denda batera, eta ba, maite dut, erostera joaten zarenean, ba, horrelako tokietara, dendariak berak kontatzen dizula, ba, bira, nik disko honekin historia hau daukat, edo niretzako disko hau berezia da, ba, honengatik, honengatik, edo honengatik, eta gustatzen zait, ba, disko bat erostera zoazenen, edo beste edozer gauza baita, liburu bat izan daiteke pelikula bat, edo nahi dezuna, ba, bueno, erostera zoazenean, ba, dendariarekin elkarbanatzea, ba, bizipen pertsonalak eta sentimendu pertsonalak, ba, agian, obra horrek, sentiarazi ditzazkenak, ba, guregan. Ze sakona. Bai, bai, egia esan, niri ez zait ezer begien sartu baino kostatzen ari zaite, hau prozesatzea, baina tira. Ondo, sakontasunean lagun, esango dugu, eta bien bitartean, ba, pixkat dena inauteri giroa izan ez dadin, ba, nola gezurrari aitzakia darion aipatu dugun Iker Laurobaren udaberria ere ekarriko dugu gaur gurera, ze egia esan udaberria gero eta gertuago ikusten da, Bai. 4 astetxo geratzen zaizkio neguari, ez? Eskas. Ze pozik jartzen zaren zu eguna luzatzen doan heinean eta zenbatzen joaten zara gaur egunari ez dakit zenbat minutu irabazi dizkiodan eta horrelakoak, Bai. Buah, pentsa, gabon giroan hori bereziki egiten nuen, 24tik urtarrilaren 6ra edo ez, pixkat, gabon gauetik errege egunera, uste dut 18 minutu luzatu zela. Edo 12, ai, ez naiz goatzen, baina hor nebilen egunero begiratzen da, da gaur beste minutu terdi eta bi eta, gauza polita da. Eta dagoeneko egunak argitu du, luzatu du dexente. Bueno, pentsa, ordua aldatzeko hilabete pasatxo geratuko da. Bai, martxoak 29. Ba, da? zoragarri. Ja, Ez dakit, eh? beste urte bat gaindituta, entzuleok. Buruz ari naiz, eh? Uf, nik ez dut inoiz ikasiko. Beti kosta egiten zait ordu aldaketaren kontu hau, beti sorpresaz harrapatzen hau iristen denen. Be, nik esaten dut ze justo pasa den astean kuadrillakoekin hitz egin genuen. Horregatik diot. Hemen nabil ni begira, baina bai, Bai, esango nuke martxoaren 29an. Ba hori. Oso ondo. Eta orduan goizeko ordu bietan hirurak izango dira. Bueno, utzi kontu hori, eh? Ba, nere maite duta. Pixkat beti ere txarrenari ona topatu behar zaiolako. Atzoko igande izan zen azken urtetako igandetatik ezberdina. Ze azken urteetan, ba, garai batean karrozarekin, kuadriarekin, eta beste hainbat urteotan, ba, karrozarekin, baina hainbat lagunekin zuzeneko musika egiten atera gara inauterietan, hainbat show ezberdin, baina beti pixkat aitzakia 8, 9, 10 musikari oholtza gainean, eta pixkat inauteriari ere, ba, askotan faltan botatzen diogun zuzeneko eta egiazkoago, gauzak egite aldera, eta bueno, ba, gure bidea hori izan delako, musikan aritzen garelako lagun asko, eta elkartzen gara, eta gero musikariak ez direnak eta ere bai. Baina bata gaixo, bestea bajan, besteak ezin, besteak hau ta beste, ba, aurten erabaki genuen, ba, pasatxanda egingo genuela, eta datorren urtean, ba, osatuko dugula. Eta pena puntu bat ematen dit, baina era berean, ba, igandea beste modu batera gozatzeko aukera ere eman zidan. Ikusteko inauterian egoteko, ze bestela egon bazaude, baina zaude zurean, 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 zurean. Bueno, badakit jendeak faltan bota gaituela pixka bat, ze jende askok esan dit, jo, ze pena, ez zaretela atera, eta abar. Bueno, ba pozten naiz, faltan bota gaituzte neurri batean, baina tira. Ba, nik beste modu batera gozatu dut, beraz, ona eta txarra pixka pixkat pareko. Eta ona eta txarraren dantza horretan ilusioa egiten dit, Imanol González Gurrutxaga lankidearen, anai film labur berrian, ba, nere saxoa Nueva Yorkeko kaleetan ikustea, Aitor Martinez jaiegunen, eskutan. Baina bidaia hartan ere saxofoia izorratu egin zuten. Eta, ba, duela 2 aste ekarri zidaten bueltan, lutierrak, bueno, lutierrak ez, saxofoian haize instrumentuen, Konpontzailea. konpontzaileak beste izen bat izaten du, baina konpontzailea baleko, bai. Eta tira, ba, gaur txaranga eguna dugu hemen, eta na, pixka bat Espainia uste baino gutxiago egin da, atera beharko dut, baina, bueno, behintzat instrumentua berreskuratuta, eta, bueno, aitzakia ere badaukat, momenturen batean desafinatzen badut, bai, Manolek nere saxoa utzi zuen Nueva Yorketik bueltan korto bat filmatzen eta hau eta beste, eta, bueno, horrekin ere izango dugu katxondeo pixka bat, eta bai, txarrenari onena ere hortxe pare parean jarri behar zaiola. Erantzun gabe zure mezu isilak Irentsiz egi erruki hor ta gezur borobilak. Ez dut nahi. Eta zure maite duta, Goiuri? Bai, nere maite duta da, jendea mozorrotzen denean, urtean gertatu den, zerbaitetik abiatuta. Hau da. Bida, tarte hau erabiliko dut nere gorrotoa, hedatzeko eta zuen belarrietara irits dadin. Gorrotu ditut bakero cowboy mozorroak, Estatu Batuetako animatzaile eta, quarterback mozorroak. Gorroto ditut eskimal mozorroak. Hau da, Eskimalak zergatik? Ba, mozorroa, hau da, ez daukat ezer, osea, cowboy baten kontra ez daukat ezer, eskimal baten kontra ez daukat ezer, kontua da, mozorro horiek direla edozein urtetan, edozein, herritan erabili daitezkeen mozorroak. Hori, baina zuk orduan ez duzu maite, cowboy jantzi hori, ze abesti hau jartzen dute gainera. Mi pobre corazón, estás pegando justo, entiéndelo. Atz potoloa hemen bakeroan sartuta, taka, taka dantzan, eh? Sikiera dantza egingo balute. Sikiera. Entzun hau! Egunon Euskal Herria! Kontua da, niri gehien gustatzen zaidana, inauteriak iristen direnean, dela ikustea, ba, jendearen irudimena, ez? Eta zu joatea, bazar batera eta erostea, buzo gorri bat eta ateratzea El juego del calamar telesailaz, ba, ez zait oso originala iruditzen. Eta hori behin eta berriz esango dut, eta batzuk haserretu egingo dira nerekin, baina hala pentsatzen dut. Niri gustatzen zait, ba, adibidez ikusi nituen atzo, Louvreko lapurreta. Ba, aurten gertatu, bueno, pasa den urtean gertatu zen zerbait, hartu duzu hori eta moldatu duzu eta atera zara ba, agian Bilboko Guggenheimeko lapurreta, ez? Baina Louvrekoa hizpide hartuta. Edo, ateratzen zara, ba ez dakit, Lucas Egibar joango dela, Joko Olimpikoetara eta Lucas Eta eskiatzailez eta eskiatzailez mozorrotu zara, baino, ba, ez dakit Lucasei keinu bat eginez, nolabait, hau da, jendeak hartzen duenean urteko gertakari bat, eta aprobetxatzen duenean, ba, gertakari horretaz mozorrotzeko edo behintzat buelta pare bat, ematen, dizkiotenean, ez? Hori asko gustatzen zait. Eta beti hasten naiz paseatzen herritik ba inauterietan igandean dela la mozorrotzeko egun handia Tolosan, pentsatzen dut, ua, ze ona, eta batzutan pentsatzen dut, jo, ze pena ez zaidala niri bururatu hau, ze, ua, eske super, super ona da. Edo, ba hori ez, adibidez, egon zen urte batean nahiko birala egin zen, Tolosako kuadrilla bat atera zela, gizon bat atera zen Rajoy futin egiten, Pua, ze ona. eta atzetik bizkarzainak, eta horrek sekulako grazia, egin zidan, ze urte horretan, ba, Rajoyen bideoak futin egiten, ba, oso ospetsuak egin ziren, eta orduan Eta gainera atera ziren, esango nuke, aste egun, ez, ostiralme edo horrelako egun tonto batean, eta gero berriro, ez? Ah, hori ez dakit. Zerbait, nik gogoan dut. Hori ez dakit, hori ez dakit. Ez, akaso, egun borobiletan zen, osea, egun handietan zen. Baina gainera oso modu pasiboan, edozein kaletatik pasatzen ziren, eta pasa besterik ez zuten egiten. Alegia, showa zen hain naturalista, hain, bueno, ba, Rajoyren bideo mitiko horien parekoa. Joan, tarteka kaso egiten zuen, segura guztiak atzetik, eta bazijoan beste plaza batera, eta beste plaza batera, eta beste plaza batera. Ez zen besterik, eta aldi berean dena zen, oso, bai, oso polita. Hori, eta horrelakoa gustatzen zaizkit. Ikusi nuen atzo, mozorro bat, ez da oso euskalduna, ez da gure, girokoa, baino grazia egin zidan, eta bada garaikidea. Ikusi nituen Gabriel Rufián eta Vito Quilesetaz mozorrotuta bikote bat, eta pentsatu nuen, bida, eske, hau ona da, zergatik, ba, 2008ko inauterietan, mozorro honek ez du, ez luke balio, ez? Ez da existitzen, eta hemendik urte batzuetara ere agian ez du zentzurik edukiko. Hau da, jarri diozu irudimena, egin duzu parodia bat, eta ez zara joan, amazon puntu comera eta jarri duzu, disfraz, pirata, eta ya está. Beraz horixe. Ba hementxe Eroetxe txarangak, jota Baila Negra. Bueno, halaxe deitzen zaio, baina ba, hitzak euskeratu zituen. Lehengo urtean gurean izan genuen, Xabier Telleria, eta hark kontatu zigun nola, bueno, ba, duela urte batzuk erabaki zuten kantu honi letra euskeratu behar zitzaiola, eta abesten dugu euskeraz eta gogoz askotan, eta hortxe izaten da batzutan borroka, gaztetxoekin, baina gero eta gehiago topatzen da euskeraz kantatzeko aukera. Eta hemen diskoan, ba, bi hizkuntzetan grabatuta dago, baina guk bigarren buelta horri helduko diogu. Abesti hau da, Zetak, ETS, Sune, Izaro eta guztien gainetik inauteritan egon daitekeen abesti bat. Txarangak hau jotzea da, gaur goizeko ordu txikitan ere, egongo da gazte kuadrilla bat eskatzen txarangei jotzeko Baila Negra. Da hit mundial bat. Hit, hit. Baina entzuleok guk gaurko lehen gonbidatuak ere aurkeztu behar dizkizuegu eta beraz, tira ba, gero jarriko dugu berriz ere, entzun dezazuen aipatzen ari garen kantu hau. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Ariketa interesgarria iruditzen zait edozein herriko festen argazki zaharrak ikustea. Balio du eraikinak nola aldatu diren ikusteko, aforo eta segurtasun arauetan ze desberdintasun dauden ikusteko, metro koadroko zenbat bibote zegoen ikusteko, herriko zein eremutan egiten zen festa ikusteko, eta Tolosaren kasuan, urte bakoitzean ze mozorro izan den errepikakorrena identifikatzeko. Baina bereziki baliagarria da festan nor ez den egon ikusteko. Ikusten ditut inauterietako argazki zaharrak eta han ikusten ditut gizon kuadrillak mozorrotuta. Eta pentsatzen dut, nork josten zituen mozorro horiek? Nork zaintzen ditu umeak gizon hori txarangarekin goizeko 6ak arte kalean dabilen bitartean? Nor ari da etxean bazkaria egiten festa eta festa artean zerbait duina jan ahal izateko? Eta orduan pentsatzen dut ari naizela orain ere lan erreproduktiboan pentsatzen, eta galderak aldatzen ditut. Non daude dantzan ari diren emakumeak? Non daude festak plazerretik bizitzen ari diren emakumeak? Non daude emakume bihurriak? Gaur aterako ditugun eta etorkizunean ikusiko ditugun festen argazkiak berdinzalegoak izateko lanean ari da Farapi Kooperatiba. Urteak daramatzate jaiak benetan feministak izan daitezen, begiradak zabaltzen, erreferenteak topatzen edo aspektu simbolikoak lantzen. Eta festa giroan gaudenez, Araitz Rodriguez gonbidatu dugu gurera gai honen inguruan aritzeko. Egun on, Araitz? Egun on. Gustatzen zaizkizu gure mozorroak, Araitz? Bueno. Ba, bai, ikusi zaituztet oso gaian sartu. Mozorro deitzea askotxo igual, baina tira, behintzat badago intentzio bat, ez? Hoi da. A ber, pixka bat seriotasunetik. Gero mozorrotuko gara behar dan bezala. Bai, baina pixka bat ihes egiteko seriotasunari. Bueno, Araitz, lehenik eta behin egin behar dizudan galdera da, zergatik diren festak hain garrantzitsuak? Agian hortik hasi beharko genuke ulertzeko zergatik festetan ere lanketak egitea beharrezkoa den. Ze oraindik egongo da nor edo nor lotzen duena festa tontakeriarekin, baina festak badira sozialki oso garrantzitsuak. Bai, zalantzarik gabe, sozialki eta kulturalki ere. Jaiak nolabait gure ondarea dira, osea, gure ondarea dira, ondare immateriala deitzen zaiona, baina garen hori adierazten digun ekintzetako bat. Orduan festak oso importanteak dira, ze garena, izan garena eta izango garena adierazten dugulako beraiekin. Eta bueno, uste dut inork ez lukeela zalantzan jarriko jaiak direla herri baten momenturik gorena. Bai? Eta jaietan edo herrikoa den oro jaietan egongo da. Orduan nik uste dut, garrantzia handiko momentua dira. Egia da nola jaia eta ematen du ondo pasatzeko momentua direla eta pentsatzen dugu ez dutela garrantzi, baina guztiz kontrakoa da. Normalean jaietan ez dagoena da garrantzia gutxiko norbait herrian ere, ez? Edo sentsazio hori izaten dugu, ez? O buruak edo eskua burura botatzen dugu esaten du, baina ze zure herriko jaietan joten zara oporretara? Ez, ez zara egoten herriko jaietan, ez? Beti atxikimendu faltarekin lotzen den ekintza bat da. Orduan, jaiak oso importantea dira, edozein herriarentzat, edozein herritarrentzako eta kulturalki nola ez, gure ondarea dira eta gainera asko zaintzen diren momentuak edo uneak dira. Orduan, oso importantea dira, bai. Asko zaintzen direla aipatu duzu eta historikoki asko zaindu dira. Ba, agian, ez dakit, egitarau aldetik edo aurrekontu aldetik edo tradizio aldetik, baino ez hainbeste genero ikuspegi batetik. Bueno, nik uste dut azkenengo urteetan garrantzia ematen ari zaion gai bat badela, ez? Ziur aski gure herrian izan ditugun hainbat aferen ondorioz, edo beste herri batzuetan gertatutako hainbat gertaeren ondorioz, hasi ginen nik uste guztiok gure jaiei begiratzen, ez? Eta hasi ginenean begiratzen jaiak orokorrean hasi ginen konturatzen jaietan zeintzuk zeuden, zuk oso ondo egin duzun bezala hasieran, eta zeintzuk ez dauden. Askotan ez dauden horiek edo hutsune horiek dira benetan bai, alarma pizten dutenak, ez? Eta kasu hontan, ba, generoaren begirada alarmante edo hau, alarma horietako bat izan da azkenengo urteetan, ez? Ikustea, ba, gure ondare kultural horretan emakumeek ze garrantzia izan duten edo duten momentu hontan, eta garrantzia hori non jartzen den, ez? Edo emakume horiek non agertzen den eta bereziki non ez diren agertzen, eta batez ere ulertzea zergaitik ez diren agertzen. Uste dut hori dela gehien bat gakoa, ez da hainbeste identifikatzea non ez edo non bai, baizik eta zergaitik ez eta zergaitik bai. Eta hori da garrantzitsua, ze jakinda zergaitia horri, ba, nolabaiteko esku hartze bat jarri ahal zaio. Orduan, bueno, badu generoaren gaia badu. Orain arte ez zuen hainbestekoa, baina azkenengo urteetan nik uste dut herri guztietan edo eragile askok garrantzia ematen hasi direla. Aritu zarete zuek, Tolosako festetan, Zegaman, Plentzian, Gorlizen, Altsasun, Urdiaingo festetan, leku eta herri askotan aritu zarete, geroz eta gehiagotan aritzen zarete. Esan duzu aldatzen ari dela kontua, baina pentsatzen dut fruituak eta zuek egiten duzuen lanaren fruituak ikustea ez dela bat bateko kontu bat. Pazientzia eduki behar duzuela. Bai. Horrelako prozesuak, ba, hori dira maratoiak, esango genuke, ez? Oso bide luzeko prozesua dira. Nik beti esaten dut direla aldaketa oso txikien metaketa handi bat, esango genuke. Ez dagoela de repente kriston aldaketa, baizik eta urte batean da gauza txiki bat, ia nabaritzen ez dena, hurrengo urtean da beste txiki bat, hurrengoan igual pixka eta handiagoa, hurrengoan berriz txikiagoa. Eta gero denborara konturatzen zara nola meketaketa guzti horrek, eraldaketaren metaketa guzti horrek egiten du aldaketa handi bat. Baina bai, behar da denbora luzea nolabaiteko ikusteko aldaketa horiek. Eta horrek askotan egiten duena da pentsatzea aldaketa horiek naturalki eman direla. Eta beti horrela izan dela. Nola oso txikia da, edo ez di hainbeste ikusten, edo ez di hain esanguratsuak ematen du ez dela egon. Eta beti, ez, beti hola izan diela. Baina guztiz kontrakoa da. Osea, eraldaketa jaietan behintzat gauzak aldatzeko naturaltasuna edo hau naturala izan da, ez nuke esango inoiz dagoenik. Beti dago zergaiti bat, edo gertaera bat, edo bultzada bat, edo beti egon behar du. Bai genero ikuspegitik, baina beste ikuspegi askotan ere, izan daiteke linguistikoa euskerarekiko, edo inkluso berritzeko edo modernizatzeko jaiak beste ikuspuntu batetik ere, Inoiz naturaltasunez eta pixkat hori ulertzea pixkat zaila da. Oso interesgarria egiten zait esaten ari zaren hau, ze lehen elkarrizketa, bueno, sarrera prestatzen ari nintzenean pentsatu dut, jo, lan asko egiten duzuela zuek, baino askorentzat lan hori ere oso ikusezina dela, ez? Jendeak pentsatzen duela, ba ez dakit, ez? Ba, adibide hartuta, hemen orain Tolosako inauteriak direnez, ba, naturalki egin direla, zuk esaten zenuen bezala, aldaketa batzuk, ez? Izan daitekeela, txupinazoa nork botatzen duen, eta azkeneko urtetan bat-batean emakume gehiago dira txupinazoa botatzen dutenak, eta jende askok pentsatuko du, ba hori zuk esaten zenuen bezala, naturalki gertatu dela, eta jende askok ez du jakingo hemen lantalde bate egon dela identifikatzen zergatik gertatzen ari zen, ba, orain arte soilik gizonek botatzea txupinazoa eta orain emakume gehiagok parte hartzea. Sentitzen zarete pixka bat horrela ikusezin edo disimuluan aritzen zaretela? Pues inoiz ez dut pentsatu, horrela, Goiuri. Egia da, ez dela oso ez da oso eskertua, hori egia da, ez? Zuk botatzen duzun ikuspegi horretatik eta nahiko ikustezina izan daitekeen lan bat da, baina inoiz ez dut horrela, egia esan da, horrela ikusi egiten dugun lana. Beti nola igual ate horretan zauden konturatzen ziren ze gauzak gertatzen ari diren, nolabaiteko igual han gaudenentzako esanguratsuak dira, ez? Orduan, inoiz ez dut horrela planteatu. Jarrita ikuspegi horretatik. Egia da kanporaka badirela nahiko hoxe, esan duguna lehen. Gauza oso txikiak. Orduan ia nola izango litzateke? Nabarmen. Ez. Ez? Edo, bai, nola egin, ai, hitzak. Baina bai, hala ere, bueno, nik uste dut aldaketa baldin badago, hori ja berez positiboa da. Gero jendeak pentsatzen badu naturaltasuna dela, edo naturaz, edo naturalki egin dela, ba gero azalduko duzu, ez? Momentu batean esatea, bi, gogoratzen duzu nola hau, ez dakit noiz ez zen nola. Bueno, ba, jakin honen ondorioz izan zela, ez? Edo, bueno, gero datoz beti azalpena gauza guztietan, ez? Eta gauza gertatzen diren, gertatzen den hori joten zara kokatzen bere lekuan, ez? Orduan, bueno. Guk lagun artean beti aipatzen dugu, ez dakit herri guztietan gertatzen den, gure herrietan bai badaukagula sentsazioa, ziur naiz denetan horrela dela, aldaketa bat sartzen duzunean lehenengo urtean dala berrikuntza. Bigarren urtean aldaketa horrekin jarraitzen baldin baduzu dala ohitura. Eta hirugarren urtean aldaketa hori dala ja tradizioa. Eta horrela ja, erakusten du horrek baita tradizioak eta betidanik horrela izan da, ze tranpatia den esaldi hori, ez? Eta batzuetan erabiltzen da betidanik hori, horrela egin da edo horrela izan da, ba, erresistentzia dagoenan aldaketarako, eta bereziki erresistentzia dagoenean privilegio batzuei, uko egiteko. Esango zenuke zentzua daukala esaten ari nintzen honek? Bai, guztiz ados. Tradizio bat, esaten dugu tradizio bat dela, baina guregana heldu baldin bada da aldaketa asko izan dituelako. Bestela ezinezkoa da. Museoak tradizioz beteta daude, hau da, galdu egin diren tradizioak, ja gaurkotu ezin izan diren tradizioak eta errepresentatzen ez gaituzten tradizioz beteta dago. Orduan, gureganaino heldu baldin bada tradizio hori, hori zoriontzekoa da, ze horrek esan nahi du tradizio horrek izan dituela kriston gaitasuna garaiak aldatuta ere garaietara egokitzeko. Orduan, bai, izango litzateke zuk esan duzun hori, hasieran berrikuntza bada, txikia edo handia, ohitura bihurtzen da, eta azkenean, denborakin tradizioa, ez? Ba, tradizioak baditu gauza asko oso baliotsuak, eta esaten ari ginen ondare eta identitate ikuspuntutik oso beharrezkoak dira. Ze azken finean tradizioak lotzen gaitu, edo lotzen du gure izaera, baina lotzen gaitu lehengo ginena, eta ekartzen du gaur egunera, ez? Tradizioak badute puntu magiko bat, esango nuke nik. Da zubi magiko bat bezala, ez? Ekartzen du lehen gertatzen zen gauza bat gaur egunera, eta lortzen du gainera gaur egun gertatu den horrekin edo ginen horrekin identifikatzea. Eta hori magia da. Baina magia hori bakarrik lortzen da baldin eta gaitasun handia egon baldin badira aldatzeko, egokitzeko, ulertzeko garai bakoitzeko kontestua eta zer beharrak zeuden, eta hori oso aberatsa da kultura bezala. Orduan, tradizioak interesantea dira eta onartu behar da tradizioak, eraldaketa konstante batean daudela eta horrela bizi behar ditugu eta lehen drama txikienakin. Bestela bihurtzen dira oso gauza mingarriak, monolitikoak eta gainera galtzeko aukera asko edo desagertzeko arriskuan, gelditzeko. Ahalik eta drama gutxienarekin, aipatu duzu, baina etortzen zaizkigu burura adibide batzuk dramaz josita daudenak, ez? Beste Euskal Herriko herri batzuetako, egoerak galdetu nahi nizun Araitz, zein erresistentzia nagusi topatu izan dituzuen, ba, jai feministak bultzatzeko, orduan, eta nondik datozen gehienetan erresistentzia horiek? Pues, resistentzia horiek, eta dago zuk lehen aipatu, zuk lehen oso ondo, edo bai egin egiten dituzu interbentzioak oso zuzenak dira, eta asko dator privilegioetatik eta bildurretatik, ez? Pentsatzea, pertsona batzuk nahi duten gizarte bat, edo, bai, nahi duten gizarte bat, eta nahi dituzten balio eta balore batzuk, ba, galtzearen bildurretik. Eta horrekin lotuta ere privilegio batzuk, ez? Aukera izatea, pues ez dakit, espazio konkretu baten bakarrik haiek egotea. Kasu hontan generoz ari garenez, pues izango litzateke gizonezkoak eta gehien bat Euskal Herrian izan da gizon txuriak, ez? Eta heterosexualak gehienak, ez? Edo behintzat ekintza edo jarrera nahiko heteronormatibotik, ez? Eta izatea, sentitzea, beraiei dagozkien espazio horiek edo botere horiek, momentu horiek, ore momentu horiek galtzen dituztela. Eta horretatik datoz gehien bat erresistentziak. Eta erresistentzia asko ere, tolerantzia faltatik ere badatoz, eh? Osea, tolerantzia ez, tolerantzia gehien bat entzutera bestearen argudioak. Horretan, toleranteak izatea edo bestearen argudioak besterik gabe entzutearekiko bildurra handia, ez? Ea ber, nik sentsazioa izan dut askotan, ea ber arrazoia duten azkenean, ez? Baina, bueno, jartzen dituzunean jendea elkarri hitz egiten eta bai somatzen duzu, bueno, egon daitekela gero momentu batean prestutasun bat elkar gauzak eraikitzeko, ez? Igual ez da batzuk nahi duten abiaduran eta igual ez da bestek, nahi ez duten abiaduran, ez? Baina, bueno, normalean, nik dudan sentsazioa da beti egon daitekela mimo handiakin, hori ere egia da, baina elkar topatzeko leku bat. Oso interesgarria. Bai, esaten ari zinen hori eta entzunguneak edo egiten dituzuen saioetan, ez? Jendea elkar entzuten jartzen, duzuela, ari hortatik, tiraka jakin nahi nuke edo gustatuko litzaidake zuke azaltzea pixka bat nola egiten duzuen lan, ze pentsatzen dut agian, jai batzorderen batetik edo deitzen dizuetenean, agian beraien helburua hasiera batean da soilik, jaietan erasorik ez egotea. Eta eraso sexistak ekiditea. Eta hori da, askorentzat hori izango da jai feminista bat. Hau da, eraso sexistarik ez egotea, baino hori, bueno, feminismoan askotan aipatzen den bezala ez, izotz mendiaren punta, dela bakarrik, eta zuek, ez zarete horretan soilik zentratzen, ez, protokolo batean, zerbait handiagoa, egiten duzue, alor gehiago aztertzen dituzue, ez da, Araitz? Bai, bai. Egia da abiapuntu egoki bat dela, ez? Barkatu, Indarkeriaren gaia bada, kontsentsu bat, esango nuke nik, nolako kontsentsu bat duen gai bat. Hau da, nolabait, esango nuke nik, edo guk ikusi duguna da, guztiok ados gaude, inork ez duela nahi bere herrian jai erasotzaile batzuk, nolabait, ez? Edo espazio batzuk non emakumezkoak arriskuan egongo dianak, ez? Orduan, bada abiapuntu polit bat, lanean hasteko, ze badago kontsentsu hori, ez? Orduan, horrek bai irekitzen dituela gero ateak, ba, ikusteko horri, protokolo bat haratago, ez? Gertatzen baldin bada zeo zer zer egingo dugun ondoren, ez? Ulertzeko hori gertatzeko beste pila bat gauza gertatu behar izan dira bada aitzaki on bat. Ez? Ze jaiak ez dira seguruak nolabait emakumezkoentzat, baina pila bat faktorengatik. Ez da berez, ez da derrepente ez direla seguruak, ez? Baizik eta horretarako egon behar da momentu bat non emakumezko, ez gara onartuak edo ez gara ongi etorriak hainbat lekuetan, orduan ez bagara ongi etorriak leku desberdinetan, horrek gizarteak edo gure sistemak ahalbidetzen du indarkeria, eragitea guregan, baina ez indarkeri sexuala ez dakit, ez? Imaginatzen ari garena guztiok, ez? Parranda bat eta bortxaketa bat, baizik eta, izan daitezke simbolikoagoa, hau da, zuk ez duzu parte hartuko hemen, eta ez duzu parte hartuko emakumezkoa zarelako. Ez? Orduan, hori ere bada beste plano bat, ez? Ulertzeko, eske hori ere gertatu da. Edo ulertzea ez, eske emakumezkuk, pues hasieran zuk esan duzuna, ez? Sentitzea bereien lekua ez dela, ez dakit, txaranga bat. Baizik eta bere lekua izan daitekeela txaranga ikustea pasatzen denean, ez? Edo, orduan, badirela beste eskaloi asko ahalbidetu dutenak, zuk aipatu bezala izeberren punta hori, ez? Orduan, aitzakion bada, nolabaiteko goian jartzen gara, eta bueno, goazen orain eskaloia jaistera, ikusteko zenbat gauza dauden jaietan, ez? Laguntzen dutenak azkenengo hau gertatzea, ez? Eta esaten duenean jaietan, azken finean da gure egunerokotasunean edo gure gizartean, ez? Orduan, askotan deitzen gaituzte horrekin, kezka horrekin, ze inork ez du nahi bere jaietan atera behar izatea bortxaketa bat gertatu delako. Orduan beti dago parte kezka hori. Baina, bueno, askok ere begirada, beste begirada handia edo zabalago bat txertatzeko, ba, kezka dute eta ere deitzen gaituzte, ez? Aipatu duzu Urdiainen, ez? Pues Urdiainen ere bazuten beraien arazoa, ez? Eta tentsiune bat, adibidez, han nolabait egin genuen lana izan da tentsioa jaistea besterik gabe, ez? Eta tentsioa jaitsi denean, kapazak izan dira elkar entzuteko. Eta elkar entzute horretan, bueno, adostasun batzuetara heltzea, besterik gabe. Ja behin pausu bat ematen duzunean, hurrengo pausuak ematea ere errezagoa dira. Ez? Hasierakoak dira oso xumeak, inorrentzako ez dira, esango nuke, asegarriak, baina ematen dute ja abiapuntu bat edo oinarri bat hurrengo gauzak egin ahal izateko tono berean, ez? Eta gero daude beste herri batzuk, Tolosa bezala, pues ja bestelako tresna batzuk, ja beste maila batean daudenak, bai kontzientziazio mailan, bai instituziotikan, eta baita ere herri eragileen partetik, ez? Ja ikusten ari diena, ba, hainbat aldaketa ematen direla, batzutan kasi nabaritu gabe, beste batzutan nabarituta, beste batzutan pixkat eskatzen zaiena pixkat astintzea edo beraien partetik jartzea, eta nik uste dut adibidez, edo nik azkenengo urteetan sentitu dela adibidez Tolosan da bat, ja badagoela nolabaiteko kultura bat, ez? Esatea, aizute, igual hau begiratuko bagenu nola zergatik gertatu den, nola gertatu den, eta ahalko genuke beste pausu batzuk eman ja nolabait gure gaur egungo gizartea islada izateko jaietan, ze hori da pixka bat, hori da nolabaiteko aldarria. Jaiek badutela, jaiek islatzen dutela sortu diren garaiko gizartea. Ez dakit, ispilu badira. Sortzen baldin badira jaiak 2025ean, demagun orain Tolosan asmatzen dituzuela oso parranda zaretela, eta asmatzen duzuela orain beste jai bat, ez? Eta 2025ean sortzen da jai hori, jai horrek izango ditu 2025eko gizartearen ezaugarria. Orduan, ziur aski askoz ere berdinzaleagoa izango da jai hori, ez dakit, beste San Juanetako jaiak baino. Ez? Ze hartuko zuten parte ziur aski emakumezkoak gehiago, edo emakume gazteek, edo mutiek igual hasiko ziren beste gauza batzuk egiten, edo pentsatuko dira beste ekintza batzuk, gaur egun, jo que se, sare sozialekin ez dakit zer, igual hori duela 20 urte ez genuke pentsatuko, ez? Seguro. Orduan, jaiek badute behar hori. Nolabait sortzen dira garaiko gizartearen arabera. Orduan, gizartearen ezaugarri horiek izango ditu. Orduan, gure jaiak, lehen esan dugun bezala, tradizionalak direnez, sortu dira oso atzean eta abiapuntua oso atzean dute. Eta lortu behar duguna eta denon arteko lanakin da nola gaurkotzen ditugu gaur egungoko gizartearen ezaugarriak izateko eta gaur egungo gizartea, bai, isladatuta eta representatuta sentitzeko jai horietan, jai horien parte nahi izan ahal izateko. Aipatu dituzu Urdiain eta Tolosa, lehen nik ere aipatu ditut, leku gehiagotan ere aritu zaretela, ez? Gorlizen edo Ordizin edo Zizurkilen, galdetu nahi nizuke, ja pixkat jakimin pertsonaletik, Irun eta Hondarribiko alardean ere aritu zarete lanean? Aritu ginen duela urte pila bat, bai, aritu ginen, baina beste rol batean, Aritu ginen, bai, bere momentuan aldunditik han sortu egin zen mahai interinstituzional moduko bat, Nolabait aldunditik bideratzeko gaia ere, edo diseinatzeko gaiaren ibilbide bat, edo bueno, ulertzeko gatazka eta instituzioek zer-nolako papera jokatu ahal zuten. Eta momentu horretan, egon ginen mahai horretan idazkaritza tekniko bat bezala edo, eta gero han egon ginen kontratatu egin zuten bitartekari hola internazional bat, edo, bai, atzerriko zen. Jarri zuten bitartekari bat, eta egon ginen berarekin nolabaiteko bere, bai, nola deitu, bere idazkaritza, edo, bueno, bera hemen ez zegoenean, bai. Ibili ginen beste arlo igual teknikoago bat, esango nuke nik, beste modu batean. Ere hango gatazka beste gauza batzuk eskatzen zituen, eta beste errol batzuk, eta beste esku hartze batzuk, eta beste modu batean nik bestelako proiektutan bizi izan ez ditudanak. Ziur aski horiek gatazka horiek zituzten edo zuten ezaugarri eta magnitudeagatik ere, igual, ez? Baina bai, bere momentuan urte batzuk ibili ginen han, ez dakit, 3 bat urte igual ibili ginen bueltaka horrekin, bai, bai, ja, Oso interesantea, bai, ikasteko asko ikasi genuen proiektu horretatik. Oso aberatsa izan zen, oso, bai, proiektu oso interesantea. Eta horixe, Araitz, nere azkeneko galdera zuretzat, ez Irun eta Hondarribiko kasuan, baizik eta orokorrean egin dituzuen eta parte hartu duzuen proiektu hauetan, jai berdinzalei bideratutako proiektu hauetan, zein izan den gehien harritu zaituen, ba, ikaskuntza prozesu hauetan? Ui. A ber, inoiz ez dut hausnartu horretaz, ikaskuntza. Ba, igual da pazientzia. Ze nik bai oso ohituta gaude gauzak nahiko hasi eta egin eta zeo zer lortu eta, ez, pixkat pam, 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 dena oso arin jutearena. Eta jaiek beste ritmo bat dute. Orduan, pazientzia eta moldagarria izatea. Ze Tolosak behar duena gaur egun ez du zerikusirik duela 10 urte behar zuenakin, orduan, adibidez, nik han prozesu horretan ere moldatu behar izan naiz, eta eraldatu gauza asko, eta momentu batzutan batzuekin igual modu batean hitz egin behar duzu, beste batzuei beste gauza batzuk azaldu behar dizkiozu. Pazientzia, igual orain erantzunik ez duena hemendik 2 urtetara derrepente ez dakizu nola, baina erantzun badu. Orduan artesania, igual artesania puntu hori. Nik uste dut, ematen duela ikasteko, bai, artesania, bai, artesania izan daiteke hitza. Bai, zalantzarik gabe. Ba, eskerrik asko, Araitz, tarte hau hartzeagatik, gurekin egoteko eta hau guztia azaltzeko. Gu orain parrandara goaz, ez da, Iñigo? Ba, ez dakit, oraintxe edo hemendik tartetxo batera, baina bai, laster parranda giroan ariko gara, bai. Gaur parranda egingo dugula. Ba, gaur parranda egingo dugu eta adi-adi egongo gara, Araitz, begira, ber, zerk merezi duen aldatzea eta zerk merezi duen mantentzea. Eskerrik asko eta besarkada bat hemendik. Ongi pasa, eh? Saiatuko gara. Agur. Ron Caliente doinu honekin, ba, hurrengo minututxoa hementxe bigarren kafean entzuleok, Eruetxe Txarangaren diskotik, Ron Caliente pieza. Isiltasunak pisua du Arabako haranetan. Han begirada erne eta pazientzia infinituarekin denborak beste erritmo bat hartzen du. Hegaldi bakoitza ez da soilik mugimendu bat, baizik eta biziraupenaren adierazpena. Behaketa bakoitza konfiantzazko ariketa bat da. Testuinguru horretan sortu du Martin Barandiara argazkilari donostiarrak Las Reinas de Álava edo Arabako Erreginak proiektua, Pobes inguruan bizi den arrano beltz bikote baten jarraipenaren emaitza. Argazkiz eta film labur batez osatutako erakusketak Arabako lurraldearen sekretuak zabaltzen ditu. Behaketatik sortutako kontakizun bisual intimo batean. Orain lan hori Gasteizko Ataria interpretazio zentrora iritsi da, naturaren begirada lasai eta sakon bat partekatzeko asmoz. Egun on, Martin. Kaixo, egun on, zer moduz? Ba, ondo gabiltza, eta zu? Ondo ere bai, hemen animatuta. Dagoeneko, bueno, zure lana erakusten hasita, gero aztertuko dugu, baina murgilduta, ez? Pixka bat, lan luze horren ondorengo, bueno, ba, dastatze prozesu horretan, ez? Hori da, bai, hor nabil. Oso kontentu eta bai, gogoekin. Bueno, ba, joko dugu hortara, baina agian hastapenetatik hasiko gara neko eta kokatu beharko dugu nondik nora, ez? Bai, hori da. Lehenik eta behin galdetu nahi nizun ea nola hasi zinen argazkilaritzan edo nola iritsi zen argazkilaritza zure bizitzara? Ba, pasio hori, ne ustez ja etorri zen nerekin ja, txikitatik. Eta dena hasi zen, bueno, aurkitu nuen liburu bat etxean, eta liburu horretan ikusi nuen Amerikako indiarrak, pues, nola bizitzen ziren, beraien arropa, beraien armak, eta, bueno, piztu zen hor zeo zer, eta hasi nintzen, pues, beraien arropa, beraien armak egiten nere kabuz. Eta horretarako, hasi nintzen lumak biltzen naturan, eta hori, ba, hasi nintzen gero hegaztiekin, eta gero argazkilaritzarekin, ba, hegaztiak hurbilago eukitzeko, ez? Eta hor hasi zen, ba, hori, 9-10 urterekin, pasio hori, ez? Orduan, esango zenuke argazkilaritza eta hegaztiak zurekin, zure bizitzan biak batera joan direla. Ba, gutxi gora behera, bai, horrela izan zen, bai. Aurreko proiektuetan ere justo, Bart, ikusten ari nintzela, hegaztiak ere azaltzen dira, beraz, hegaztiak badute presentzia handi bat zure bizitzan. Bai, horrela da, bai, nire ustez, zeo zer, bueno, bereziak dira, ja, eta niretzako, ba, oso importanteak dira, eta nire bizitza azkenean mugitzen da, beraien, a su ritmo, no? Horrela. Bai. Badago hor kontraesan edo paradoxa bat, ez, eurak, normalean airean, hegazti guztiak ez dira hegan aritzen, baino ez du lurretik edo lurretik ahal den gehien hurbiltzen, ez? Bueno, posizio hurbiltze horren bila, ez? Hori da, bai, beti, hori, bai, saiatzen beraiekin, kontaktuan, egoten, ze niretzako ja ez da bakarrik, bai, pasio bat da, eta gustatzen zait, behatu, hori, hegaztiak, argazkiak egitea, baino azkenean, bihurtzen da bizimodu bat batean, eta gero azkenean da meditazio bat bezala. Osea, hor zaude naturan, dena isil-isilik, eta hor, animaliak, eta hegaztiak, behatzen, ba, hori, ba, da meditazio bat bezala. Orain proiektuaren inguruan hitz egin da, nola sortzen da Las Reinas de Álava edo Arabako Erreginak proiektua? Ba, bira, hau hasi zen 2019an, eta proiektu hau, bueno, hasi nintzen, jai bat, ba, bisitatzen, Pobesen, eta jaiz, hau da, bueno, bakarra da arrano beltza ikusteko hemen Euskal Herrian, da bakarra ikusteko arrano beltza, eta, bueno, hasi nintzen bisitatzen, pixkanaka, serioago, jarri nintzen, eta gero ja 2020an, ba, hasi nintzen Pobesen bizitzen. Osea, que, bueno, bai, horrela hasi zen proiektua, eta, bueno, ja, hortik aurrera egon nintzen 9 hilabete, Pobesen bizitzen, hori zentratuta, oso hori, arranoekin, ba, saiatzen beraien bizitza, beraien mugimenduak, jakiteko pixka bat, argazkiak egiteko, bideoak, eta horrela hasi zen pixka bat. Nolakoak izan ziren 9 hilabete hauek Pobesen bizitakoak? Puf, proiektu hau, a ber, azkenean gero ikusten da, bueno, ikusten dira argazkiak, bideoak, baino atzean dago proiektu ez, Nola esaten da, crecimiento personal, ez? Bai, norbere hazkuntza bat edo, bai. Bai, lan oso sakona izan zen niretzako, ze beti esaten dut, proiektu hau aurretik, ba, normalen ni ikusten nituen, ba, hori, basoak edo errekak edo, ba, bai, natura, ez? Baino, ze, agian lehenengo partean, proiektu lehenengo partean, izan zen pixkat, ba, nahi nuen arranoak, ba, argazkiak egitera joten nintzen, eta listo. Baina gero hasi nintzen pixka bat interesatzen beraien lurraldearen buruz, eta eta bueno, hasi zen prozesu bat, eta hori esker, bai, hori esker esango nuke, ba, orain aldet ikusi natura, eta nola esaten da, irakurri paisaia, ez? Ez bakarrik ikustea, ba, bai, natura, ez, hor hasi zen prozesu oso sakon bat, eta bai, orain esan nahi nuk, bai, osea, paisai hori irakurtzea, ematen dit, ez dakit, ikusten duzu bizitza beste modu batera, bai. Bai. Hasieran pentsatzen zenuen 2019an hasitako proiektu bat orain aurkezten jarraituko zenuela? Ez. Ez. Ez, baino, bai neukan hori pentsamendu hori ez, jo, nahi dut, ba hori, bizipen hauek, ba, konpartitzea jendearekin, ez? Argazki hauek, istorio hauek, eta ne ustez, bueno, azkenean, bai, pentsamendu horiek, ba, igual txorakeri bat dira, baino ez. Denbora berberan, ez? Orduan, ne ustez, bai, hori, me ayudó un poco, como, ez? Bai, lagundu zizun aurrera egiten. Bai, hori da, bai. Bai, bai. Nolako da arrano beltzak bezalako espezie bat, argazkitan hartzea, pazientziari eta isiltasunari dagokionez? Bueno, espezie oso zaila da, naturan ikustea oso zaila da, eta argazkiak egitea, ba, berdin, oso zaila da. Orduan jaiz honekin, ba, nahiko, bueno, hurbilagoa da, hurbiltzen dira asko, ze jartzen dugu haragia. Eta, bueno, kontaktu hori, eman zidan, bueno, eraman zidan, pixkat, beraien bizitzari buruz, hori, Gehiago jakitea. Eh? Gehiago jakitea. Hori da, bai, bai, pixka bat hori esker, eta bai, baina oso zaila dira ikustea arrano bat. Igual ikusten dugu arrano bat, baina oso urrun eta da zaila. Bai. Zuk, zure argazkilaritzan natura da, orokorrean gai nagusia, hegaztiak eta natura. Zure ustez argazkilaritzak benetako eragina izan dezake naturaren babesaren alde? Bai. Galdera ona. Ez dakit, eta reflexio hori egin dut, eta ez nago seguru, osea, azkenean, bueno, horretarako behar ditugu kamarak, bateriak, eta, bueno, a ber, ez dakit. A ber, nere pasioa da, orduan, bai, nere pasioa da eta egiten dut, baino ez nago seguro, Ez dakit, ez dakit. Azkenean, ja bizi gara naturaren, kanpo, ez, ja ez daukagu kontaktu hori, orduan hori, atzera egitera eta, hori lortzea, zaila izango da. Ze behar dugu, ne ustez, kontaktu hori behar dugu, lortzeko, pixka bat, atzera juteko, behar dugu kontaktu hori eta kontaktu hori ez daukagu naturarekin, orduan zaila da bakarrik argazkiekin, bakarrik pertsona batzuk igual, Bai, kontzientziatzea. Eraldatzea edo. Bai, bai. Nik aipatu duzu, bueno, ari zarete ez argazkiak eta, materialaren inguruan ere badaukat hola pixkat, zalantza frikia. Garrantzia handia dauka teleobjektiboa oso totxoa izateak, edo garrantzia gehiago dauka jakitea kokatzen eta itxoiten, bi gauzak pixka bat zen materialekin egiten duzue lan? Bai, azkenean, importanteena da beraien portaerak jakitea, nondik ibiltzen dira eta hori, eta gero kamara bai, beti laguntzen du, eta ni proiektu hau egiteko, erabili nuen kamera bat, eta bi objektibo. Eta horrekin, bueno, nahiko ondo. Ze distantzia fokaleko objektiboak ziren? Kuriositatez? 600. Bai, 150, 600. Hori zen nire teleobjektibo principala, eta gero bestea izan, paisaiak... Zerbait angularragoa edo. Bai, hori da. Ados, ados. Bai. Bueno, eta orain berriz ere proiektura itzulita, zer aurki dezakegu zer aurki dezakete bisitariek, proiektu honetan, erakusketa honetan? Ba, bira, daude 25 argazki eta dokumental txiki bat. Eta, bueno, argazkietan, bueno, da azkenean nere helburua izan zen, ba hori, pixkat, arranoen bizitza, ba hori, konpartitzea, beraien portaera, beraien gauzak, eta gero beraien lurraldea, bai, konpartitzea ere bai, ez? Pixkat, jendea kokatzeko nun bizitzen dira, arrano hauek. Eta hori izan zen pixka bat, nire ideia. Eta bueno, azkenean erakusketan, da azkenean, momentu, osea, lehenengo argazkitik, amaiera, osea, amaiera, hori da. Ba, bai, da istorio bat bezala, ez? Azkenean sentido bat, dauka erakusketa, eta gero, ba, bukatu ondoren, ba, jendea juten da hor, ba, dokumental txiki bat, ikustera, eta hor dokumentalan, ba, jendea ikusten du pixka bat ze lana dagoen, kameraren atzean, ez? Pixka bat nola egin nituen argazkiak, ze lana dago atzean, eta hori pixka bat da ideia, bai. Orduan, zuk esango zenuke film labur honek edo dokumental motz honek nolabait zentzua ematen diola argazki erakusketari, ezta? Hori da. Dela nolabait, gehigarri bat, gehiago balioa, gehiago handiagoa ematen diona, ezta? Bai, hori da nire ideia, eske azkenean, bakarrik argazkiekin batzutan jendea geratzen da, eta hau, bale, ondo bai, polita edo ez dakit, baino dokumental txiki horrekin, ba, bueno, jendea baki, pues, nola egin nituen gauzak, ze pentsamenduak, zer, ba, pixka bat, bai, kokatzeko, bai. Eta ikusleak ze sentitzea nahiko zenuke argazki hauek eta proiektua ikustean? Ba ez dakit, a ber, ne ustez, proiektu, bai, erakusketarekin nire helburua da pixka bat, jendeari erakustea zer dakagun etxearen parean, ze adibidez hau atarian, erakusketa dago atarian, Bai. eta ataritik, proiektu hau egin nuen 15 minutura, osea, super, super, gertu dago lekua. Orduan, pixka bat jendeari erakutsi hori. Batzutan gure etxe parean daukagu horrelako gauzak eta ez dakigu. Eta hori da pixka bat helburu nagusia, ez. Hor Martine, proiektua oso proiektu pertsonala da, garbi dago, eta, koste pertsonal handi bat izan duena ere, bai, lehen entrevista aurretik kontatzen zenigun, nola pasatzen zenituen, igarotzen zenituen 5 egunan, beste bi horietan zerbaitean lan egin behar, bizimodura atera egin behar delako, baina tira, ba, kostea hor dagoela eta ez dela erraza izan nolabait esateko, ez? Bai, azkenean apostu bat da, jartzen zu zure dirua, zure denbora, eta, claro, momentu horretan nire lagunak, pues, unibertsitatean zeuden, eta ni hor, Pobesen bakarrik, 20 urterekin, arranoak, bilatzen. Osea, pixka bat, lokura bat bezala, baino eske nire lokura da, nire pasioa da, eta azkenean, ba, hori tiratzen du, ez? Osea, bai. Eta gero, bueno, ni surf monitorea naiz, orduan horrekin, ba, bai, bai, horrekin, alde etorrerako proiektuak, egin, bai. Lagun nazazu. Eta bueno, hau, lana hirugarren aldiz aurkezten duzu, ze 2022an aurkeztu zenuen Baionako Didam Argazki Museoan, 2023an Baigorrin, Euskal Herriko Natura eta Mendietako argazki jaialdian, eta orain urtarrilaren hamabostetik, bo, pasadan urtarrilaren hamabostetik, martxoaren batera arte Gasteizen Ataria Interpretazio Zentroan, ezta? Hori da, bai, bai. Bai. Hori izan da pixka bat ibilbidea, proiektuaren ibilbidea, eta aurrera, nire ustez, segituko dut, ba, aurrerako gauzak egiten, eta bai, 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 oso pozik. Bai. Dibulgatzailearen rola nolako izan da, nolabait proiektua erakustera eramatea? No, bueno, ez dakit, a ber, niri gustatzen zait zer daukat hor barruan, eta behar dut ba, konpartitu jendearekin, nere historia kontatu, eta saiatu, beti saiatzen pixkat aportatzen, zeo zer aportatzen, eta hori da pixkat, ze azkenean, a ber, hau da nere pasioa, nere proiektua, gustatzen zait, baino zeo zer daukat hor barruan, eta nahi dut konpartitu, eta bai, hor jarraituko dut, bai. Eta, bueno, proiektu honek ate berriak ireki dizkizu, etorkizunari begira? Bai, beti, bai. Horrelako esperientziak hemen hitz egiten, hori buruz, ba, kriston, bai, esperientziak, bai, oportunitateak, bai, beti. Eta beti, ba, hori, lan egiten, motivazio a tope, beti, eta, eta hori. Eta amaitzeko galdetu nahi nizuke ea, orain argazki erakusketa honetan zabiltza, baino, datorren urteetako edo datorren hilabetetako zerbait pentsatuta daukazu, zertan ariko zaren edo, hala? Mira, ba, orain nago sartuta beste proiektu batean, ja, egon naiz lan egiten proiektu honetan, 3 urte, eta proiektua dauka lau hanka, lehenengoa pixka bat, bueno, nere baratza daukat, hor, proiektuaren basea da Burgosen, Burgos iparraldean. Nola izena du herriak? Ikusi dut herritxo batean... Bai, Baranda de Montija. Baranda de Montija. Bai, oso txikia da. Eta hor daukat nere baratza, nere egurra mozten dut, eta gero, ikerketak, ari naiz egiten, basakatuarekin, eta mirotx urdina eta zuriarekin, eta gero kurtsoak, egiten ditut, orduan jendea etortzen da nere etxera, eta joten gea naturara, ba hori, fauna animalek behatzeko, eta argazkiak egiteko, eta nere pasioa, ba, transmititzeko da pixkat, eta hori da proiektu hau, eta, bueno, proiektu hau, bakarrik, hasi da, ja daramatzat 3 urte, baino bakarrik hasi da, eta ja motivatuta, lehengo egunen, eukin nuen, txarla bat, pixkat, ba hori, no, esaten da, los para Emaitzak, aztertzeko? Hori, emaitzak konpartitzeko jendearekin, eta bai, ja, ba hori, a tope. Osea, ni beti liatuta zerbait egiten, bai. Bai. Ba, eskerrik asko, Martin. Zuei, plazer bat hemen. Segi gogor argazkiak egiten, segi erakusketak egiten, eta bueno, ba, ikusiko zaitugu inoiz, edo olatuetan, edota Edota mendian, arrano bila. Hori da, edo Baranda de Montijora hurbilduko gara inoiz, han, bisitan, baina tira, plazerra izan da gaur zu gurekin izateagatik. Eskertzen dizugu hasiera batean euskeraz entrevista hau egiteak halako errespetu eta beldurra ematen zizulako, baina aizu, bejo dizula eta eskerrik asko, ederki aritu gara eta eskertzen da benetan. Gustora egon naiz, eskerrik asko, zuei. Entzuleok, ba, guk aurrera egingo dugu eta tira, ba, inauteri giro eta festa giro hauek pixa bat baztertu ditugu, gaiak ere beste poetika bat exigitzen zigulako, baina laster txaranga doinuak berriro ere entzungo ditugu, ez zazuela pentsa, denetarako izango dugu gaurkoan, hemen, bigarren, kafean, eta oraindik, murgildu behar dugu, ba, zinema giroetan akaso, edota ez, igual Azpeitiara bidean jarriko gara, segituan kontatuko dizuegu. Zenbat lagun galdu dituzun. Ito nahi nauen mundu hontan zuentzat du. Arnasa txiki bat bueltan ere jasotzen dudana. Ondoan ba zaitut ez dizut ezer zor nahi. Eman nahi dizut baina ez dut ezer zor nahi, ezer zor nahi. Entzuleok, ba, esandakoa, txaranga doinuetan hurrengo 2 minutuak eta gai gehiago eta aurrera egiteko aukera izango du hementxe bigarren, kafean. Egon hor gurekin, eta nahi baduzue, txaranga doinuetan dantza edo salto egin ere, dena da ongi etorria. Keep calm and bigarren kafea. Entzuleok, halaxe gabiltza gaur, inauteri doinuetatik, bestelako giroetara eta kontraste honetan ere, tira, inauteri zale zaretenok, festa zale zaretenok, eta, bueno, beste kontestu eta giro batzuetan eroso zaudetenon artean oreka bat bilatu nahirik. Gure hurrengo gonbidatuarekin zinemaren inguruan hitz egingo dugu, eta ez da lehenengo aldia gainera gurekin kafe hartuko duela. Bere hurrengo proiektuan murgilduta dabil, road movie gautiarra. Lemoizko zentraletik Georgiarainoko bidaia egingo duten bi txatar biltzaile, akaso hola esan beharko genuke, berak argituko digu segituan, badoaz, euren jaioterrira bidean tartean, milaka kilometro, eta oraindik kilometro horiek bezalaxe, bide hori egiteko bezalaxe dagoen proiektu bat idazketa prozesuan, ikerketa prozesuan, eta beste hainbat prozesu teknikoetan ere badabilen pelikula. Ikusmira berriak ikus-entzunezko proiektuak garatzeko egonaldi programan hautatu dute. Gala Hernandez, Rod Llaberia, Ines Nunes, Valeria Hoffman eta Kabik Neanekin batera, aspaldi saio hontako lagun ere badugun Ekain Albite, eta, bueno, bere bakarka egingo duen lehen film luzea izango dela esango dugu, aurretik ere baduelako hemen bigarren kafean aurkeztu genizuen lan kolektiboagoa, eta gonbidatu dugu, bidai hori hasi berritan direlarik, bidai hori zehazki hasiko dutelako errepidez ere Georgiaraino hainbat leku ezagutzera, gurera bigarren kafea hartzera Ekain Albite, egun on eta ongi etorri Ekain. Egun on, esker mila. Bueno, oso gauza berezi eta polita iruditzen zait proiektu bat hain hasieratik nolabait ezagutu eta gurera ekarri ahal izatea. Ze aipatzen ari nintzen bezala badaukagu nolabait logline bat, bueno, gu behintzat zuk gehiago daukazu noski, baina historia baten bi zertzela da, ezta? Txatar biltzaile batzuk, Lemoizko zentraletik Georgiara bidean joango direnak, eta hor road movie gautiar bat, non gauza asko gertatuko diren, eta ziur nago gauza asko rodajean bertan ere gertatuko direla. Rodajeari espazio asko utzi zalea izan zara orain arte, eta uste dut proiektu honek mikro hauek ireki aurretik kontatu diguzunarekin ere, baduela pixka bat hortik, izango dela pixka bat, bueno, ba, grabazioak berak hartzen dituen bidei leku egitetik edo ez. Bueno, lehenik eta behin eskerrik asko gonbidatzeagatik, Negu Hurbilak egin baino lehen hemen izan nintzen. Crowdfundinga irekita zegoenean, eta orain berriz hemen izatea, ba, plazer handi bat da, beti partekatzea eskuartean darabilkeguna. Eta pixka bat, ba, esan duzun bezala, ez? Nik uste dut, nahiz eta Negu Hurbilak fikziozko film luzeak bazuen oinarri handi bat dokumentalean edo benetakotasun hortan, deritzogun hortan. Nik uste dut hainbeste urte eman genituen zubietan grabatzen, pixka bat preso sentitu izan ginela azken boladan, ezta? Nolabait Negu Hurbilak kontekstu eta garai bati oso lotuta dagon film bat da, ez? 2011ko garai horri eta Zubietako herriari, ez? Eta nolabait nik uste dut, azkenerako proiektuaren edo prozesuaren mugak edo muga horren pisua asko sentitu genuela, ez? Eta uste dut oraingoan bazegoela nahia bat, ba, proiektu zabalago bat egiteko, askeago bat egiteko, eta batez ere ideia oso sinple batekin jarraitzeko pixka bat ikertzen, esploratzen, gustuko deten eta degun joera zinema estilo hortan, ez? Eta nik uste dut Negu Hurbilakekin egin genuen ikasketa oso polit bat izan zala nola topatu dezakezun zerbait jada existitzen dena eta ze indar duen hori fikziora eramatea. Eta uste dut oraingo proiektuan, proiektuaren ideietako bat dela, ideia hori oraindik eta radikalago edo oraindik eta sakonago edo beste bide eta beste espresio batzuk bilatzea, ez? Askoz irekiagoa, askoz ez jakinagoa, gure ideietako bat beti izan da, zinema iruditzen zaigu oso enkasillatuta dagola, oso markatuta dagola, gidoitik ia-ia idatzia iristen dala, ez? Eta grabaketaren prozesuak beti gelditzen direla oso nolabait prozesu tekniko baten moduan, ez? Eta nik uste dut hor gurean grabaketak leku hori, indar hori hartzea berriro oso garrantzitsua dela, eta horregaitik ez jakintasun horri lekua egin behar zaio, ez? Eta hor borroka, zinemagilea eta egitura, industria, gauzak nola finantzatu, nola egin, askotan egokitzen da idaztean norberak nahi lukeena baino gehiago eta ez alperkeriagatik, hain zuzen ere zuk diozun bezala, ba, bueno, ba, beste zine eredu batean sinisteagatik, nola daramazu hori? Egin behar dira dosierrak, kontatu behar dira gauza asko, oraindik akaso zuk buruan lotuta ez dituzun sekuentziak nolabait paperera jaitsi eta jakitun gero ez direla erabat beteko, baina nolabait industriak eragiten duela horrez eta behar dela diru laguntza horiek eta finantzazio horiek eskuratu. Ba, sufrimendu handiakin bi aldetatik, alde batetikan ez jakintasun berakin borrokan, ze ez gaude ohituta zinema proiektuak ni behintzat edo erakutsi diguten moduan ez jakintasunarekin elkar bizitzeko. Orduan hori, ba, oso gogorra bilakatzen da, ez? Azkenean ikusten duzunean pelikulak gainditzen zaitula behin eta berriro, pelikularen kontrolik ez dezula, ez? Hori oso prozesu gogorra da, eta oso zaila da eramateko, oso zaila da azaltzeko, eta oso zaila dan moduan azaltzeko, oso zaila da saltzeko ere, komila tartean, ez? Eta orduan, ba, bigarren prozesu horrek laguntzen du, egia esan da, espero ez nun mailan laguntzen du gauzak lurreratzen, baina baita ere, ostia, jartzen zaitu kinka moduko baten, non ikusten naizean momentu oro behartzen zaituztela zure filma behin eta berriz egitura guztietatik pertsonaiak, dialogoak, lokalizazioak, aurrekontuak, ez dakit zer, ez dakit zer, mugatzera, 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 ez? Eta non gelditzen da ez jakintasunarentzat leku hori, ez? Hori da betiko borroka hori eta barruan hor, bi aldetatik sufritzen dut, bi aldetatik. Baten ez jakin egidalako eta aldi berean ez dakitelako nola egin aurre ez jakintasun hori mantentzeko, ez? Tira, aipatu dugu, bueno, ba, ikus-entzunezko proiektuak garatzeko egonaldi programa honetan, Ikusmira berriaken hautatu zaituztela, 6 zinemagile, nazioarteko zinemagileak, denak, esango nuke euskal herritar bakarra zu zeu, zarela, nahiz eta batzuk baduten harremana, bai Elias Querejeta zinema eskolarekin, edota Donostiako zinemaldian lanak aurkeztutakoak izan eta bar. Zer eskaintzen dio zinemagileari programa honek? Ze pentsatzen du badagola orain ari garen guzti honen ildotik, ez, alde eta kontra. Tutoretzak, adituak, zu laguntzeko dagoen jende hori, baina akaso zure prozesua nolabait Bueno, ba, pixka bat tenkatu eta emarian joaten utziko ez duten parte hartzeak ere, esku hartzeak ere badaude hor, ez? Bai, noski oso laborategian, azken urtetan eman dan laborategien proliferizazio honekin beti nik ere nere barnean alarma handi bat izan dut, ez? Gu saiatu izan gea proiektua, edo saiatuko gea oraindik ere prozesu hortan bai kaude oso laborategi gutxitatik pasatzen, ez? Guk Negur Bilaken bizitu izan genuna, guretzat gehiegizkoa izan zen, laborategi work in progress laborategiak bakarrik izan ziren, eta gehiegi izan ziren, ez? Orduan, oraingo hontan hautatu ditugun laborategiak izan dira, bagenekilako proiektuak enkaja zezakela eta nolabait proiektuarentzat ez zutela kalterik edo ahalik eta kalte gutxien <laughs> eragin zezaketen laborategiak izango ziala, ez? Orduan oraingoz Ikusmira Berriaken gaude, beste hainbatetan aurkeztu gea, oraindik ez dakigunak erantzunak, baina nik uste dut Ikusmira Berriak badala plaza garrantzitsu bat alde batetik jendeak ezagutzeko proiektua egiten ari dala. Bestaldetik proiektuari balio bat emateko, ez? Ze ez da berdina nolabait Ikusmira Berriak baliotatutako proiektu batekin iristea, edo bestela ni neu iristea nere aurpegiarekin eta esatea, kaixo, ba nijoa Georgiara <laughs> emaidazue dirua, ez? Orduan nolabait legitimazio prozesu hortan oso garrantzitsua da, eta gehien bat holako proiektuak hain arriskatuak dianean, ba, legitimizatuta sentitzek beti ematen du babes bat ere, ez? Baina hor ere berriro, tenkatze hori, ez? Ze puntutara arte erakutsi proiektua, nik adibidez beti sentitu izan dut errespetu handia, logline bat partekatzeko pelikula egin baino lehen, ez? Eta orduan tenkatze hortan hor ere bada joku bat, ba, bueno, nolabait asumitu behar dena eta industriaren parte gean oro, ba, gean heinean, barkatu, ba, hortatik ere parte hartu behar deuna eta eman behar dana esku horren zatitxo bat, ez? Laguntzen du zuzendariaren egoa pixka bat lurrera jaisten logline hori elkarbanatu behar izate horrek. <laughs> Bai, noski beti egoan asuntoa hor beti atzetik agertzen dan gai bada, ez? Eta oso presente dauna, eta seguru nahi deuna baino gehiago, ez? Ze askotan ematen du ideia badakaunean eta esategatik ideia oso erradikala dala eta munduko pelikularik desberdinena egingo deula, ba, pelikula bere hortan ona izango dala eta ez du zertan, ez? <laughs> Orduan hor ere badago beti partekatze horrek ere zure lekuan jartzen ditu. Baita ere arriskutsua da, ez lehen esan duzun bezala, laborategiak zenbateraino esku hartzen duten, ez? Ez dut uste Ikusmira Berriaken kasua hori danik, eta uste dut horregatik ere hautatu deula laborategi hau. Baino kontuz ibili behar dan zerbait da, ze uste dut gaur egun ikusten ari dela film gero eta gehiago, nolabait diala, izenak esaten duen bezala, laborategi batetik irtendako filmak, ez. eta hori ba oso nere perspektibatik behintzat oso tristea da, ikusten duzulako badaola egitura bat, ez. Nik askotan borroka hau izan dut nere buruarekin dokumentalgintzan, oso lagundu dan Iban Garate, bueno, ba, ekoizle eragile kide izan dut hainbat dokumentaletan, eta Ibanek badu begirada oso zorrotza, oso, esango nuke, arrazionala ere, eta galdera, baina zer kontatu nahi dek? Eta askotan, ez, zuzendari ego horrek edo dokumentalgile ego horrek badauka joera pentsatzeko dokumentalak bere kabuz kontatu behar duela eta topatu behar duela bidea, eta nik hortan sinisten jarraitzen dut, baina batzutan ere beharrezkoa da galdera batzuk zure buruari erantzutea edo kanpotik eta maite zaituztenen eta proiektuaren alde ari direnen galdera horiek erantzuteko, miseria hori igarotzea, ez? Eta uste dut hori guztia mesederako dela. Aizu, aurreko proiektua aipatu duzu crowdfunding baten bitartez, hemen aurkeztu zenuen, Negur Bilak, Filminen ikusgai dago bide batez entzuleok, ez dakit primeran plataforman ere badagoen. Ez, nik ere ez, badakit Filminen, nik Filminen ikusi izan dut, pare bat aldiz gainera. Eta crowdfunding bat, proiektu txikia kolektiboa dokumentaletik bazuena, auzolanetik bazuena, ez dugu pista gehiegirik emango. 100 bidereko aurrekontua izan dezake eskuartean duzun proiektu honek. Oso bestelako proiektua da eta pentsatzen dut gauza askotan oso galduta sentitzeko, eskubidea eman beharko diozula zure buruari. Bai, eta hori da, ez? Orain arte beti aipatzen egon gean, nik uste dut zinegile gehienak baduten barne gatazka hortan, ez? Eta barne borroka hortan, hau da, zenbateraino dimentsionatu proiektua, zenbateraino haziarazi proiektua, gero hori itzuleran ez etortzeko kontrara, ez? Ze askotan ikusi izan dugu proiektu askok, ba, ekoizpen aldetik aukera izan dutenak ahazteko, ba, gero hori proiektuaren kontra itzuli dala, ez? Nik uste dut hor beti bagaudela tentsio moduko baten, ez? Eta beti bagaudela kinka moduko baten non inoiz ez dakizun ia egiten ari zean hori proiektuarentzat onena dan edo ez, ezta? Orduan, tentsio handiarekin, baino baita ere nahi handi batekin filmak izateko baliabide batzuk eta izateko errekurtso batzuk, ba, agian Negur Bilaken Auzolan horren esker, ba, izan genituen errekurtsoak orain ez ditugunak, ezta? Eta baita ere, ba, nolabait, soldata duinak ordaindu ahal izateko lan egiten duten guztiei, eta hura ikasle proiektua zan heinean, ba, hainbat produkzio lizentzia onartu genizkien gure buruari, orain ja beste egoera baten kokatzen geanak. Eta uste dut hori ere garrantzitsua dela, ez? Asumitzea zer ekarri dezaken horrek, eta erabakitzea norberak ze puntutan kokatzen den. Ez zait iruditzen inorrek inkontzienteki bukatzen dunik film bat dimensionatzen sobera handi gero kontra itzultzen zaiona, ez? Azkenean badago arrazoi bat edo beste bat egiten zaituna hautu hori hartzea, eta gero jakinda hautu horrek ba agian bere alde txarrak izango dituela filmaren kontra, edo filmaren alde, segun ze perspektibetatik ere, ez da hor. Bueno, hasieratik jakitea, ez, dikotomia horretan murgiltzen zarela, ez da gutxi, uste dut, ematen duela neurtzeko gaitasun minimo bat, ez? Bai. Aizu, badakite gaur goizean aritu garelako, bueno, hainbat audio elkarbanatzen, eta pixkat, galdera pare bat egin dizkizut, eta aritu zaretela azken urtean hainbat froga egiten formatuari dagokionez, eta bar, formatu aipatzen duzunean uste dut ez zarela aspect ratioari buruz edo, gehiago zen materialekin, nola, badakit Negur Bilak, oker ez banaiz, 16 milimetroko kamerarekin, osatu zenutela, ideia hori daukazue, zeluloidea burutik pasa zaizu, 35 milimetro alegia, zer daukazu buruan, zer esan dute frogek, nola zaudete alde hortatik? Ba, polita izan da, ze prozesua, Akiraren prozesua ez izan, filmaketa batzuk egin genitulako. Ez zan hasi ideia batetik, ez zan hasi pertsonaia batetik, ez zan sortu guk Lemoizko zentral nuklearren espazioarekin holako liluratzen moduko bat genuen, eta orduan ba, erabaki genuen espazio hori grabatu nahi genula, ez? Bueno, hau ez da guztiz, supongo legala izango, baina espazio hori grabatua izateko, oso garrantzitsua zan guk gauez grabatzea, ez? Inork gu ez ikusteko. Arazo bat sortzen zan hor, eta arazo horrek izan zun bihurtu zan pelikularen indargune handienetako bat, ez? Eta nik uste dut horregatik dala polita prozesua horrela aurrera eramatea. Eta nik aspalditik banun gogoa film bat gauez grabatzeko, ez? Bere nagusitasunen gauez izango zana, ez? Eta orduan bat batean topatu ginen arazo batekin da zan, ba, orain arte erabili genituen kamarak ez zutela gauez grabatzen, ez da? Ez pasan argiztatzen, eta claro, guk momentu egoera horietan ezin genuen argiztatu. Beraz behar genuen dispositibo bat utziko gintuna grabatzen, ikusten, ikusiak izan gabe, modu batera, ez. Eta orduan hor, ba, nolabait, zubietarrak behin da berriz gauza asko erakutsi izan dizkiaten bezala, oroitarazi nintzen ere Zubietako ehiztari lagun batzuk erabiltzen zituztela, gaueko bizion IR antiojo batzuk, ez da. Eta orduan, ba, eskatu nien, lortu genitun, eta hor hasi ginen grabatzen prozesua, ez. Eta orduan bat batean ikusi genuen irudi hori hasieran guztiz inkontzientea edo guztiz, inolako helburu espezifikorik gabe, ikusi genuen mundu bat ireki zala gure aurrean, ez. Eta gaua grabatzeko gaitasun oso urria duten antiojo hauek gure realitatea, erakusten zutela teknikoki modu oso imperfektuan, ez. Baina aldi berean imperfekzio horrek basun edertasun bat, basun gauza berritzaile bat, basun aire fresko bat, basun irudi, ekartzezun, konbokatzezun irudi berri bat, orain arte oso leku gutxitan ikusi izan deuna, ez? Agian kamera termikoena bai gehiago jarri da modan, baina modu hontan nik uste dut guk topatu genuela zerbait guretzat oso berritzailea izan zena, ez? Eta orduan segituan ulertu genuen irudi formatu hori ere nolabait filmaren parte ez zala, baizik eta filmaren zati fundazional bat bilakatu zala, eta orduan zentzu hortan filmean ere beste formatu, tradizionalagoez gain izango zala, ez da. Beraz, horiez gain ere izango da, nolabait. Bai. Eta, ulertzen bukatzeko, antioju sistema horiek lentearen aurretik kokatzen dituzue? Edo nola egiten duzue prozesua? Ez, horiek badia justo antiojo espezifiko batzuk grabatzen uzten dizutenak. Ados. Bai, irudi digital oso kaskar bat. Baina kaskartasun hortan badute edertasun ikaragarri bat. Eta oso polita da, ze justo usten dut irudi horrek dialogatzen dula aurten atera dan film eder batekin, georgiarra dala, kasualidadez. Izena duna Dry Leaf, Alexander Koberitze zine zuzendariak egin duena. Eta film hori dago grabatua Sony Ericsson batekin. 2006, zazpi, ez dakit ze oso ongi ze urtetako Sony Ericsson batekin, ez. Eta hor, nolabait, horrek dialogatzen du, baita Hong Sang-sooren hainbat filmekin, eta hor deitzen zaie ez, irudi imperfektuaren manifestua deitzen diote, nolabait zentzu batean. Eta ez handikeriatik, baino bai, nolabait irudi imperfektuaren manifestu hortara atxikituz ere, espero dut gure filmak nolabait ere ideia hori konbokatzea. Aizu, aipatu duzu Georgia, Georgia izango da Road movie horren jomuga pentsatzen dut, edo behintzat hori da loglineak momentuz kontatzen duena. Gogora etorri zait georgiar koprodukzioa duen pelikula bat, Txaika, Miguel Ángel Jiménezena, Donostiako zinemaldian estrenatu zen, 2012garren urtean, urte batzuk igaro dira. Kasualidadea, oraintxe bururatu zait, baina entzuten ari garen Xabier Zeberioren disko honek badu lotura bat pelikula honekin, eta hain zuzen ere Pascal Gagnek egin zuen soinu banda hori, eta biolinak Mikel Arpak eta abar Xabi Zeberiok grabatu zituen. Eta gogoan dut zinemaldiko pelikula osteko solasaldi hartan, zera Miguel Ángel Jiménezei galdetzen ziotela, ez, pixkat prozesuagatik, eta esaten zuen, ba, joan zirela, hilabete batzuk Kazakhstanera, Georgiatik Kazakhstanera pasa zirela, istorio bila. Berak garbi zuela buruan ze kontestu estetikoan edo nahi zuen pelikula ora osatzea, baina historia ez zuela, istorioa ez zuela. Eta orduan haren bila joan zirela eta han topatu zituztela hainbat istorio gerora, bueno, eman zietenak aukera gidoi hori josteko. Badakit zuen plana oso laster, 31 eguneko autobidaia bat egitea dela, Georgiaruntz abiatuko zaretela Euskal Herritik. Bueno, istorioa dagoeneko paperean badago, baina uste dut istorio asko bide horretan ere, ez, lokalizazio eta lokalizazioa baino gehiago izango den horretan akaso, topatu nahi dituzula, ez da? Bai, azkenean, esan dizutena ez, guk pixka bat, egin genuen irakurketa Negu Hurbilak amaituta lantaldearekin eta jarraitzen duen lantaldearekin Negu Hurbilaketik, Akiran izan zan, azkenekorako muga fisiko horiek utzi gintuztela pixka bat, pisutsu, ez? Edo nolabait, hankamotz gelditu ginela 3 urte, espazio eta kontekstu baten inguruan solastu nahian, ez? Eta orduan ideia sortu zen, bidaia baten ideia aspalditik egon bazan ere, sortu zen nolabait, egin behar zala bidaia bat, asko pentsatu gabe nora, asko reflexionatu gabe nora, arrazoiak argi eta garbi jakin gabe nora, baina egin behar zan bidaia bat zala, ez? Eta nik uste dut hor badaola ekintzaren indar bat. Eta ekintzaren indar inkontziente horrek bultzatzen gaitula guri zerbait bilatzera, bidaia egin arte jakingo ez duguna zer dan, ez? Eta orduan, arraroa badirudien arren, nahiz eta nik badakidan edo aurreikusten dudan edo intuitzen dudan, badaudela 11 arrazoi gure filma Georgiara iristeko kontestu moduan balio dutenak, oraindik ez ditugu topatu, ez? Eta utziko dugu bidaia izan dadin laguntzen gaituna arrazoi horiek topatzen. Ez da orduan, badago inkontzientzia bat, baina badago inpultso bat, badago indar bat, eta badago baita ere intuizio bat esaten diguna bide hori eta bidai hori egin behar dugula filma topatzen jarraitzeko. Akira ari da lantzen, Ekain Albite, oso sorkuntza prozesuan dagoen pelikula bat. Otsailaren erdialdean gabiltza, Donostiako zinemaldia irailean izango da. Datorren urteko Donostiako zinemaldirako urte terdi pasatxo geratzen da. Hori da gutxi gorabehera bidea, ala are luzeago ari zara pentsatzen film honen rodaje eta rodaje osteko muntaia amaiera? Badituzu epeak zure buruan gutxi gorabehera irudikatuta? Ba, gure zinemako industria hontan gaitz handi badakagu, ez, eta da, ba, bueno, zorionez edo zoritxarrez ez dakit, diru laguntzen menpe bizi geala, ez. Orduan nik uste dut guk badegu inpultso bat, guk badegu indar bat, saiatuko geana diru laguntzen egutegiak ez neutralizatzen. Orain aipatu duzun bezala, bidea egingo dugu behar handi bat zalako gure artean filmak behar zuelako, nahiz eta agian produkzio egutegi konbentzionalen, egutegi baten ez guztiz bat etorri, baina guk sentitzen genuen hala behar zuela, baino baita ere badakigu dala proiektu handiago bat, errekurtso gehiago behar dituna, orduan instituzioen diru laguntza hori ere behar duena, eta orduan berriro tenkatze hortan ibiliko gara. Espero dugu dena ongi baldin badijoa, datorren urte hasieran filma grabatzen jarraitzea. Irudi batzuk ja grabatuta daudelako. Hori esan behar nizun, lokalizazio bidai hontara kamera daramazue, gauza batzuk grabatuko dira. Bai. Hainbat kamera desberdin badaramatzagu eta <laughs> espero dut haietako asko filmean gelditzea gero, ez da. Hori ere polita da, ez dakigulako zer gertatuko dan eta ez dakigulako grabatuko dugun ezer geldituko dan, egin dugu grabaketa desberdin batzuk, Lemoizeko hauek, egin ditugu beste grabaketa batzuk, 16 milimetrotan ere, analogikoarekin hainbat personaje, personaia desberdin probatzen, hainbat eszenatoki hemen Euskal Herrian probatzen, eta espero dut hor grabatutako irudiak ere gelditzea. Hau, izaten ari da prozesu bat, askoz gehiago puzzle baten modukoa, ez hain lineala, eta hori ere polita izaten ari da, bueno, bere burua uztea ere badakar, baina polita izaten ari da, irudi bakoitzak baduelako natura, energia, esentzia oso desberdin bat, ez? Eta hori bizitzen dalako grabatua izan den kontekstua desberdina delako, ez? Idazketa prozesuan gauzak irekita uzten direnean, rodajeari, grabazioari uzten zaionean narratiboki pisu bat, muntaiari ere asko uzten zaio. Muntaiak beti du pisua, gidoian, baina esango nuke norbaitek prozesu bat horrela planteatzen duenean, zinema, ez dakit, konbentzionalismo, zinemaren konbentzionalismoetatik ihes egiten duenean, prozesu guztiek hartzen dutela bizitza handia. Kasu honetan lokalizazioak hartzen du narratiboki pisu bat, rodajeak hartuko du bat, eta muntaiak ere bai. Hau, bueno, oso oso prozesu konplexua da zentzu horretan. Bai, eta gainea esango dizut gehiago, muntatzailea da Negur Bilaken, muntatu zuen pertsona bera, eta ikaragarrizko Nor zen muntatzailea? Ez? Edu Romero izeneko, bueno, ba, gurekin hasieran kolektiboko ikaskidetako bat, eta bera muntatzailea dana, eta gehiago esango dizut, badaramagu azken 9 hilabeteak grabatu ditugun irudiak muntatzen, eta ez da modurik akordio batera iristeko, ez da? Eta orduan, ba, hori oso prozesu polita izaten ari da ere, ja uste dut biak nekatzen hasi geala bata besteakin diskutitzeaz. Eta horrek egiten du, pixka bat amore emate horretan. Claro, claro. Baina baita egiten du ere galdetzea filman inguruan, ez, momentu oro, eta galdetzea grabatuko dugunan inguruan zer izango dan, zer falta dan, ze orain ditugun irudiak oso inkonpletoak dira, ez? Eta orduan ez dute bere hortan oraingoz ezer borobilik kontatzen, ez dute intentzio, ez dira intentzio horrekin grabatuak izan ere, baina galdera asko mahai gaineratzen dituzte prozesuan ikertzen laguntzen gaituztenak, ez? Eta hor gabiltza burruka etengabe baten edutan ere artean, baina ari gea ja hainbat akordiotara iristen da, hainbat gauzatxo muntatzen ja pixkanaka. Lausotasunaren zinema honetan beste faktore bat, aktoreak, nolabait, hautu aktoral hori ere, badela pixka bat, ezohikoa. Aktore profesionalik gabe osatu nahi duzu pelikula hau, nahiz eta berriro logline horretara jota, berriro deskripzio labur horretara jota, bi pertsonaia protagonista xamar badauden. Bai, bi pertsonaia protagonista izango dira, ziur asko, bueno, bai, ziur asko, bai, georgiarrak dianak, eta ziur asko hemen Euskal Herrian bizi dianak. Eta badakau harreman handia hemen Euskal Herrian bizi den Georgiako komunitate batekin. Eta hor ari gea gure ikerketa lanak egiten, gure prozesuak egiten haiekin ere ikusteko, ba, zer atera daitekeen hortik. Baina, bueno, ez dakit, nere pentsatzeko moduan edo filmaren pentsatzeko moduan, ez dago oraingoz behintzat leku handirik aktore profesionalek parte hartzeko, ez da, eta arrazoi honek emango luke ikaragarrizko diskusio batentzat, ez, ez da ezer daukatenik personalki aktore profesionalen kontra, baina iruditzen zait film honek dun esentziagatik eta naturagatik behar duela, ba, agian antzeko egoerak bizi izan dituzten pertsonak izateko, edo bidaian beran topatu ditzakegun pertsonak izateko, ze nik beti sinistu izan dut, eta usten dut gure kasuan behintzat Negur Bilakekin ikusi degula, sentitu degula eta bizitu izan degula, aktoreak munduan zehar badaudela milioika, ez? Batzuk formatuak diala eta beste batzuk ez. Eta horrekin jokatu behar da ere, eta jakin behar da hartzen duzun hautuak ze alde on ditun eta ze alde txar ditun, ez? Baina badago zerbait niretzat, ez aktorekin edo aktores profesionalekin lan egitearekin oso ederra dena, ez? Oso berritzailea dena, beti, nolabait harritzen nautelako, ez? Beti badute zerbait zinemaren ulertzearekin ez duna inongo zerikusirik, orduan nahiz eta eman hori kontrako zerbait dan, gero pantailan bilakatzen da nolabaiteko altxor magiko moduko bat, ez? Eta nik uste dut zinemaren helburua ere hori behar dela, ez? Altxor hori, magia hori harrapatzen saiatzea. Magia horietako, bueno, ale batzuk edo topatuko dituzue bidaia honetan, nolabait, lokalizazio, scouting, bilaketa bidaia honetan. Rodajea kronologikoki bisualizatzen duzu? Bai. Road trip moduran Euskal Herritik atera eta Georgiaraino. Gure ideia da, filmak badu zati bat hemen Euskal Herrian, gure ideia da lehenengo grabatzea road tripa Eta gero grabatzea hemen Euskal Herriko zatia. Baina road tripak izan behar du bere bidaia kronologikoa, eta izan behar ditu bere egunak, bere nekeak, bere loak, bere haserraldiak, bere maitasun momentuak, eta guztiak horiek izango dialako filma egituratuko dutenak, ezta? Beraz, begizuloa ere bada, hautu estetiko bat kasu honetan. Latza. Ba, entzuleok, ezer kontatu gabe zenbat gauza kontatu daitezken pelikula baten inguruan, Ekain Albiterekin, bueno, ba, ari gara Ikusmira Berriak sailean, ikus-entzunezko proiektuak garatzeko egonaldi programa horretan hautatu dutelako, Gala Hernandez, Rod Llaberia, Ines Nunes, Valeria Hoffman eta Kabignen, bueno, ba, zinemagile, nazioarteko zinemagileen artean, sei izan dira, eta Akira izeneko road movie gautiar hau osatzeko bidean da. Bueno, ba, honek esan nahi du, hilabete batzuk itxaron beharko dugula pelikula honen inguruan gehiago jakin eta gehiago, ba, bizi ahal izateko, baina momentuz, ba, prozesuak berak, erakartzen gaitu eta prozesu honek asko erakarri gaitu. Ba, bidaia on, literalki segituan hasiko duzun horri dagokionez, literalki dagoeneko, hilabete batzuk atzera hasi eta urte terdi barru bukatuko den horrekin, eta baita rodajeko bidaia horrekin, ze rodaje bidaia bat horrela egitea, uste dut badela oso ausarta eta era berean, eromen puntu batek ere behar duela egon buruan, baina bidaia on hiru prozesu horietan. Esker mila gonbidatzeagatik eta plazer bat hemen egotea beti bezala. Entzuleok, aitortzak egiten hasita Xabier Zeberiori bere pause disko hau uste dut goitik behera gozatu ere gozatu dugula, batzutan aurrean eta bestean hor atzean, eta gravitate zero kantu honekin egingo dugu hurrengo minututxoa, inauteri giroan pixka bat murgildu eta gaurko saioa agurtu aurretik. Geratu zaitez hemen Naiz Irratian, bigarren kafean. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Ba, entzuleok inauteri giroan, murgilduta gabiltza, nahiz eta esan da bezala azken minutuetan, ba, beste giro batzuetan ere aritzeko, bueno, ba, lekua egin diogun, gureari eta saioari, baina Goiuri gaur astelehenita da Bai. Tolosako inauterietan eta agendari begira ere jarri beharko dugu, jakin dezan entzuleak ere Bueno, hona hurbilduz gero zer topatuko duen. Bai, lehen aipatu dugu gaur umeen eguna zela, bueno, ez du izen hori ofizialki, baina gaur egia da aisialdi taldeek, ba, beraien dantzak eta beraien mozorro erakustaldiak egiten dituztela, eta ba, oraintxe 11etan hasi dira, pentsatzen dut, hasiko zirela, bakoitzak bere lekua hartuta, ba, dantzak, erakusten, beraz, oso interesgarria izaten da, ba, ikusteko, aisialdi talde bakoitzak, ba, erabakitzen du zertaz mozorrotu nahi duen, eta hori dago, ba, hortxe, etortzen den guztiarentzat,. Ikusteko moduan, ze hasi dira ja, baino, bueno, egun guztian zehar egongo dira dantzan, beraz, hori adibidez daukaguna, Iñigo. Gauza gehiago jakin nahi dituzu? Bai, noski. Bueno, ba, ohikoa den kale jira txarangekin zezen plazaraino. Hori izaten da inauteritako klasiko bat. Txarangen atzetik, saltoka, kantuan, pozik, ederra izaten da, beraz hori ere ikusteko aukera izango dugu. Eta 4:30 hasita, ba bigantxak zezen plazan, badakizue hortxe baita ere egoten dela txaranga giroa eta dantzarako zoragarri. Baina ez baduzue zezen plazara joan nahi, joan Isabelita gunera, Alondegi plazan, eta bertan Oizeder Maio eta Oihan Vega egongo dira, musikarekin arratsaldea girotzen, edo txosnagunean kontzertuak egongo dira, adibidez Muxu Truk erromeria arituko da, bueno, gauza gehiago baita ere noski, eta 7:00 Zerkausian dantzaldia txarangen eskutik. Horren ondoren 8:00 joan nahi baldin baduzue Isabelita gunera Psikoclown Sozongoren antzerki piroteknia eta perkusio ikuskizun ibiltaria ikustera, ba osatu duzue eguna eta gauean kalez kale txaranga gehiago. Eta gainera bihar kontatuko dizuegu, ez, lehengoan kontatu genuen, nola egin dezakezuen, txarangak non dauden jakiteko Tolosako inauterietan, baina hau kontatu dugu jada. Beraz, entzuleok, badakizue aplikazioan sartu eta Zera, herrieta entzun ez duenarentzat. Hori da. Baina gu bagoaz, entzuleok, oraindik asko geratzen zaio inauteriari gozatzeko eta guk gaurko ondo dugu bihar ahal moduan, ahal dugun moduan, etorriko gara zuekin goizeko 10:05 kafe hartzera informazioaren txanda oraintxe, Naiz Irratian, zaindu asko asko, agur, agur, agur! Keep calm and bigarren kafea.